Altxasuko bidea ikasi aldezu. Horretan gaur goixamar hasia zaudezu. Han izango dedanez nahiko konpromezu, hurrengo astelenean galde dezakezu. Bertsozaleak dira gure irakurleak. Beraz guztiak dira bersoen zaleak, bai hiru txulokoitza eta berso jaleak, norberak jartzen dituta bere aleak. Bai dala urte berezia, batetik inguruko jendea ere sentitzen dezulako, bestera bate dakazula begira edo jendeak oso konstiente, oso barruan dakala txapelketa urtea dela eta lehia eta beti gustatzen da. Eta norberarentzat, azkenean jende asko segitzen duen gertakizun bada. Azkenean bertsoaritza ibilbide bada edo plazaz-plazako hori da berez gu naturalen sentitzen gehan eremua, baina konstiente gara txapelketak ere beste pixu bat hartzen duela askotan eta erakutsi nahi bat edo eukitzen dugu. Aurten berandu hasi naiz prestatzen. Ez dakit lehenengo aldiz, guk kuadernoak erosten ditugu txapelketan aurretik eta kuadernoa ekainean erosi nun, normalean urtarrilean ja hasten gera. Eta alde hortatik lasaiago ibilinez beste urtetan baino. Baina azkeneko hilabetetan jende guztiak hortaz hitz egiten du, gure artean ere hortaz ari gera. Ez dakit nien ez oso Donostiko ordezkari sentitzen, ez zait iruditzen inor ordezkatu beharra daukatenik, nire buruan izenean nijoa. Donostirentzat igual bada berezia, Donostin bertso eskoletan eta lana egiten ari da, gero eta jende gehiago dabil. Eta betire hiriko norbait ikustea plazan dabilela tabladu gainean, ikustet bertso eskolan hasten ari dian horientzako ere beste estimulo bat edo izan daitekela. Orain arteko biak ondo joan dira, bilagunan lehenengo saio izan da igual tensio gehiago edo nabaritzen zen, jendea urduriago. Eta markinan larun batean bi ibilizian oso ondo, Agin Naburu eta Jon Euria. Eta beste laurek ere eman zioten bakoitza bere kolorea. Baina, ez dakit, orain arte uste txapelketa ondo hasi dela, normalean beti goten da saio bakoitzan bat hobi nabarmen erortzen dira, azkenean tensio hortan eta kosta egiten da dakasun hori ateratzea. Eta bintzat, orain arteko bi saiotan ez da holakorik egon, bilagunako oso horrekatu joan zen eta markinan ere danak eman zuten beretik. Eta alde hortatik txapelketa hona dijoa. Uste suerte hona izan dutela oso talde fuertea tokatu zaila, edo zeinek irabazi ezake saioa eta ez hori bakarrik. Nik uste hor dagun bat baino gehiago dela finalean egoteko hautagai ere, ematen baldin badute daukatena. Eta ez dakit, bereziki Silveira eta Irazu bi izen nahiko famatu dira txapelketan. Unai Agirrerek Gipuzkoako finalean bitan aritu da. Erika urte batzutan egon da erdi utzita, baina Nafarroko azkeneko finalean sartu zen, da Oiane Perea Arabako txapelduna da, ez dakit. Nik hola askotan esatik dute zenbagarren postua litzaken ona edo ez dakat arrastoik ere gure saioan uste saioak goitik juteko arriskua dagoela, saio hona ateratzeko. Eta eharra izango litzake besteekin kutsatzea eta nik ere goitik kantatzeko aukera eukitzea. Segun ze hankakin jaikitzen gehan eta azkenean hori da dagona, eta ikusiko da.